Kaixo Irati, zer moduz? Kaixo, Ane, lasai. Ni urduri xamar. Bai? Bai, iruditzen zaidalako gaur kosta behar zaigula gaiari buruz 15 edo 20 minutu bakarrik hitz egitea. Bueno, gai potoloa da eta, pasatzen baldin magea ere ez da gure errua, ezta? Ez, ze hitz egin behar dugu erruaz edo kulpaz. Bai, hori da. Eta gainera, horren azpigai potolo batean sartuko gara, saiatuko garelako lotzen edo saiatuko garelako aztertzen erruaren eta sexuaren arteko lotura. Bai, Ane, zoritxarrez emakumeongan oso askar lotzen dien bi kontzeptu direlako, ez? Azkar eta denborari galdu gabe, hasi gaitezen. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarakin. Bueno, errua edo kulpa. Kulpak mota askotakoak daude, baina goazen hasierara. Zer da kulpa edo zertaz ari gara erruaz ari garenean? Kulpa pertsona guztiak sentitzen dugun emozio bat da, naturala da, eta gure bizitzan zehar momentu ezberdinetan sentituko dugu emozio hau, ez? Pertsonak imperfektuak gea, akatsak egiten ditugu, hankak sartzen dugu, ez? Eta honek laguntzen digu ikasten. Asuntoa kulpa sentioi dugula akats objektiboekin, ez? Adibidez, 10 gehi 10, 22. Hau, akats bat da, ez? Eta ni errudun sentitu nahiteke, matematikekin ongi ez eramateagatik, ez? Baina badia beste kulpa batzuk sentitzen ditugunak errealitatearen gure valorazio negatiboaren arabera, ez? Adibidez, ama bat gelditu dena bere lagunekin eta gaizki sentitzen dena aurra utzi dulako etxean, ez? Gaur egun onartuena da pertsona perfektu izatea, edo hau da gizartean eta sare sozialetan erakusten dena, ez? Baina akatsak egitea zerbait naturala baldima da, nola izango gea perfektu, ez? Helburua ez da perfektu izatea, edo helburua ez da hanka sartzeari uztea, baizik eta behin hanka sartuta azkarrago ateratzen ikastea, ez? Eta kulpa denak dira txarrak edo ez derrigor? Ez derrigor, kulpa izan daiteke adaptatibo, ez? Honek ikasten laguntzen gaitulako, baina bada beste kulpa bat oso mingarri zaiguna, ez? Blokeatuta uzten gaituna, irten biderik gabe, oso itxita bezala, ez? Eta adibidez psikoterapian kulpa hitz egin beharrean gehiago hitz egiten dugu arduraz. Arduratu gaitezen, gertatzen zaizkigun gauzetaz, utzi dezagun kulpa alde batera, eta ardura hau hartu dezagun. Azken finean, ardura hartzen dugunean, rol aktibo batean jartzen gera, ez? Aktibatu egiten gaitu honek, ez? Gauzak ezberdin egin daitezkela erakusten digu ardurak. Lotxak edo kulpak biktimizatu edo pasibo rol batean uzten gaitu, ez? Eta Irati, esan dugu gaur arakatuko genituela kulpa eta sexua gurutzatzen diren bidegurutze horiek. Kulpa hori nondik dator? Kulpa da konstrukto bat oso erlazionatuta dagona hezkuntzarekin, gizarteko arau sistemarekin, moralitatearekin, baita erlijioarekin ere, ez? Eta sexuan zer esanik ez. Hala ere, sexua hitz egin baino lehen, nik uste garrantzitsua dela ezberdintzea zer den sexua eta zer den sexualitatea. Sexua da alderdi fisiologiko edo biologikoari erlazionatutako kontzeptu bat, ez? Alua, penea, haurdunaldia, baita sexu joerak, ez? Masturbazioa, penetrazioa, plazerraren bilatzea, eta sexualitatea aldiz hori guztia baino gehiago da. Zerbait gehiago da, ez? Gu geranaren alderdi orokorrago bat hartzen du, eta gure esperientzian zehar jasotzen ditugun ikasketekin eta bizipenekin eraikitzen den zerbait da. Ez? Eta zentzu horretan, lotu baditugu sexua eta kulpa bada neurri batean, ez? Emakumeok erentzian jaso dugulako bi gai horietan lotura bat ezinbestean egin beharra, edo ez dakit erentzia kultural matxista batetik dator hori dena.
Bai, azkenean, jotzen badugu historian zehar jaso den diskurtsoetara, diskurtso oinarrienetako bat izan da ugalketaren inguruan. Emakumeak bakarrikan balio izan dugu, seme-alabak edukitzeko. Claro, hau hain zehatz eta hain mugatua da, guztionek kendu digula aukera gure sexualitatea, gure sexua eta gure gorputza beste modu batera bizitzeko, ez? Azken finean, dena izan da oso ipaitua, dena izan da oso zigortua, eta nik uste honek min asko egin digula edo kaltegarri izan dela gu aske izateko gure gorputzarekiko egin nahi dugun horretan, ez? Eta emakumeen sexualitatea ugalketarekin lotze horrek utzi ditu albo batean bestelako aukera batzuk, eta neurri handi batean mugatu die bizitza historian milaka emakumeri, eta oraindik ere mugagarria da, ez? Edo mugatzailea da. Bai, alderdi askotan erakutsi izan digute edo eskatu izan digute aukeratzea beltz edo txuri, ez? Puta batzea edo virginiazea, ez? Ez dago erdibidekorik ezer, ez? Eta asko ipaitua izan dira plazerraren inguruko jarrera asko. Geizki ikusia egon da masturbazioa, geizki ikusia egon dira sexu harremanak plazerra bilatzeko helburuarekin eta ez ugalketa bilatzeko helburuarekin, ez? Edo oso geizki edo epaituak izan dira monogamiatik kanpo edo erlazio formal batetik kanpo ematen diren sexu harremanak, ez? Baina, claro, sexualitateak dimentsio asko ditu, oso globala da, ez? Eta niretzat oso garrantzitsua den zerbait da, gure gorputzaren jabe gu gea, gure sexualitatearen jabe gu gea, eta gure sexuaren jabe gu gea. Naizta, historian zehar, botere hau kendu diguten edo hori sinezarazi diguten. Aipatu ditugu, nahi baduzu, historian zehar errepikatu diren adibide batzuk, baina gainerakoan pixkat modu abstraktuan ari gara izketan, erru horri buruz edo, gaur egun, zerekin esango zenukez sentitzen garela errudun? Sentitzen gera errudun gauza askokin, ez, gauza gaiagikin. Adibidez, nahiko lubrikatuta nagonala ez. Sexu harremanak edukitzeko orduan, tesi edo master bat ote dudan, ez? Nik ez baldin badakit postura bat egiten edo sexu harremanean zerbait egiten, segituan errudun sentitzen naiz. Edo ez badakit bestearen plazerra nola bilatzen den. Ez badakit gauza asko, ez? Ez jakintasunak segituan eramaten gaitu kulpara, ez? Eta ez hori bakarrik, ez? Baita ere, gorputz normatibo bat ez baldin badaukat, nire gorputza emakume bezala ezberdin bada, edo nire desiratzen duten hori ezberdina baldin bada, edo sexuaz hitz egiten badugu, ez? Seguraski nik hemen badut atzean alarmatxo txiki bat esaten didana, irati, sexuaz hitz egiten ari zara, aber kulpa horreterako den, ez? Hala ere askotan bi gai hauek ateratzen ditugunean edo hitz egiten dugunean sexuaz eta kulpaz askotan lotzen ditugu, ez dakit, nahi duzu oso aktiboa den emakume batek izan dezaken emozio bat, edo ez dakit, asko ligatzen duen emakume batek bizik dezaken zerbait, jende askorekin harremanak izan dituen emakume batek, edo nahi baduzu gizonez normatibo batek izan dezaken emozio batekin, baina sumatzen dut nik inguruan gaur egun badagoela kontrako joera ere, ez? Gutxiegi aritzearen edo egitearen erru hori ere. Bai, hau ere gertatzen da. Gizartean gauza kurioso bat gertatzen da, eta da polarizazioa, ez? Garai batean sexuaz ez zintzen hitz egin, emakumearen sexualitatea guztiz debekatuta bezala zegon, eta aldiz, orain, gaur egun ematen du plazeraren aroan bizi garela, eta denak izan behar dula libre, aske, plazerra gora, plazerra bera, ez? Denak izan behar dula fantasia moduko bat, ez? Eta egoera batzutan, honek sentiarazten gaitu errudun. Ni ez baldin naiz nahiko libre sentitzen, garai hauetan, ez? Garai hauetan,
askeago gaude, ez? Baina ni ez baldin banaiz oraindik hor sentitzen, baita ere errudun, ez? Ez izateagatik hain libre edo garaiak eskatzen duen aina libre. Bai, eta gainera jaso dezakegu kanpotik ere presio hori edo esan nahi dut unero jaso ditzakegu halako mezuak izan litezke neurri batean alduntzera eramango gaituzten mezuak, baina beste batetik izan daitezke ez dakit, 1000 gauza, 1000 produktu, 1000 zera saltzeko iragarki mordoa ere kanpoko presio hori sentitzen dugu. Bai, asko sentitzen dugu gainea, eta nik asko ikusten dut hau ez. Bere garaian nire amonak sexualitatea ezin zuen modu libre batean bizi ez, eta orain aldiz ematen du modu libre hortan bizitzeko obligazio bat egongo balitz bezala ez, eta nik aurkitu izan ditut pertsona asko, errudun sentitzen dienak, ez dienlako hain aske sentitzen, edo gizarteak eskatzen duen askatasun hau ez dutelako, bere sexu harremanetan ez dielako hain aktibo, edo ez dituztelako hainbeste harreman sexualak edukitzen, edo ez dituztelako libre sentitzen, ez? Eta gaina esaten da, nolabait, askatasun honetan, gainera ezin dugula sentitu, ez kulpa, ez lotxa, eta ez beldurra, ez? Eta gaur egun ere praktika askotan emozio guzti hauek hor daude, eta ezin ditugu kendu, ez? Bueltan, errudun sentitzeagatik, errua sentitzera, ez? Iristen gara. Bai, hori da. Uste dut irati gai asko ari garela ukitzen, eta sumatzen nuen bezala, uste dut ez garela iritsiko dena aztertzera, baina konponbidei begira jarrita edo, zer egin dezaket nik erru hori sentitzen badut, edo nondik hasi naiteke lanketa horretan? Abia puntua beti da gure buruarekiko zaintza bat. Orduan, alde batea utzi behar dugu gure burua hain zorrotz zigortzea edo epaitzea. Edo gure gorputzari esatea sentitzen dugun hau ez dagola ongi. Hau alde batera utzi beharko genuke ez. Eta hasi gaitezen gure burua gehiago ezagutzen. Sexuaren inguruan, sexualitatearen inguruan, sexu harremanen inguruan, kanpotik informazioa asko jasotzen dugu eta informatuak egotea garrantzitsua da. Baina gero, egin behar dugun ariketa da gure gorputza ezagutu. Nire sexualitatea ezagutu. Zerrek ematen dit plazerra, zer desiratzen dut nik, nire gorputzarekin konektatu, zer gustatzen zait. Ez? Plazerra ze modutara jasotzea gustatzen zait. Eta zentzu hortan, jaso dugun narratiba, gizarteak eman digun narratiba, historialki dugun narratiba hau, aldatu egin behar dugu. Eta zalantzan jarri, sozialki, onartuak dauden arau guzti hauek, ez? Bueno, arau hauek hor daude, baina nereak zeintzuk dira, ez? Akordio batzutara iritsi naiteke nire buruakin zer nahi dut nire erlazio sexualetan, zer ez, zer esango diot nire buruari, erlazio sexualak edukitzen baldin baditut, edo sexuarekin jolasten badut, ez? Eta ze sentimendu edukiko ditut, hauek ematen dienean, ez? Adibidez? Adibidez, lehengoan, inauterien arira, pertsona batek kontatzen zidan, parranda garaian, kalean sexu harremanak eduki zituela, eta gero oso errudun sentitzen zela honekiko, eta beldurrakin baitare lagunei kontatzearekiko, ez? Eta, klaro, elkarrizketa bat erekiko bagenu, sentsazio edo emozio horiekin, ze esango ligukete? Zergatik sentitzen da pertsona hau errudun sexu harremanak parranda garaian edukitzagatik. Esan digutelako hori, ze emakume erreixa den hau, ez? Olakoak entzun ditugulako, edo zergatik sentitzen da errudun kalean eduki baldin baditu iskin batean sexu harremanak, ez? Behar bada, hor badagolako, historikoki jaso dugun mezu bat. Ez, sexu harremanak, etxean, iskutuan, ohean, eta ez? Eta, klaro, arau guzti hauek dira gu eramaten gaitu duztenak errudun sentitzea, ez? Eta hau da, zalantzan jarri behar duguna. Orduan, abiatu beharko genuke, ardura horretatik, eta
geure burua ondo kokatzetik, eta neurri batean baita kanpoko epai horiek baztertzetik ere, ez? Geure buruan ardura hori jarrita. Bai, azkenean kanpotik agindu soziokultural eta historiko asko daude, eta agindu hauek hor egoten jarraituko dute, gure lana da, emakume bezala eta gizarte bezala hauek aldatzen joatea, ez? Baina hortan garrantzitsua da, lehen esan bezala gure narratiba propio bat sortzea, gure beharretan oinarrituta, gorpuztu dugun esperientzia horietan oinarrituta, eta ez, erlijioak esaten duenaren arabera, edo arau kultural eta politikoek esaten dutenaren arabera, ez? Irati, ondorioetara joan aurretik asko hitz egin dugu erruari buruz, baina aipatu dituzun gauza batzuk nik erraz lotzen ditut lotxarekin ere, ez? Baita aipatutako adibidean ere. Non dago muga, izan daitezke gauza bera, zertan ezberdintzen dira errua eta lotxa. Bai, emozio hauek asko ematen dira elkarrekin. Beldurrarekin batera, gainera, ez? Errua, lotxa, beldurra, dena dago hola nahasia koktel bat izango balitzu ezela, ez? Eta emozio guzti hauek sozialak dira. Lotxa sentitzen dugu bestearen begirada dagonean. Ni etxean baldimanago, nik nahi duten modura nire plazerraz disfrutatzen, hor seguruenik ez duz lotxarik sentituko, edo ez nahi zerrodun sentituko, ez? Baina, klaro, bestearen begirada jasotzen baldin badut, eta begirada hau, ez baldin bada egokia, begirada itxusi bat baldin bada, eta begiradaz gain baldin badago, esaldi desegoki bat, seguraski lotxa sentituko dut, ez? Nire gorputzakiko, nire plazerrakiko, nire sexualitate ideia orokor honekiko, ez? Eta gero baita ere, beldur bat hau adieraztearekiko. Aber ze pentsatuko dute den kanpoan, aber ze pentsatuko dute du nire familiak, ez? Nire amonak, nire aitonak, edo leheneko adibideari jarraituta, ze pentsatuko dute duten nire lagunek, ez? Emozio hauek oso nahaztuta ematen dira, eta askotan, hori, elkarrekin. Ondorio moduan edo ariketa moduan nik uste dut interesgarria izan daitekela ohartzea, ez, batez ere ari garenean sexuaz eta ari garenean kulpaz, horrek zenbaterainoko ez dakit atzeko alde kulturala daukan, historikoa daukan eta zenbateraino baldintzatuta iristen garen, ez, gure gorputzetara eta gure esperientzietara, eta behin hori eginda, agian, ez dakit, galderaren bat gure buruari egin diezaiok eguna datozen 2 asteotan, etxeko lana jartzeko? Nik gonbidatzen zaituztet zuen plazerra bilatzera. Zuen burua ikutzera, goxatzea, begiratzea, ze arau ditugun sartuta, hauek zalantzan jartzea. Hauek nereak dira, errealki edo gizartetik jaso ditudanak dira. Azkenean, ez da kontzeptu erreix bat, errua, ez da kontzeptu erreix bat sexualitatea, eta honek, lanketa bat eskatzen du, eta nik gonbidatzen dut jendea, autoerotizazio bat bilatzera, eta zalantzan jartzera autu edo arau hauek. Ea ematen dien entzulei eta ikuslei ere horretarako aitzakia atalonek, 2 aste barru bueltatuko gara Irati. Eskerrik asko. Eskerrik asko zu. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. 3 damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?